Fraktalak naturan dauden objektu matematikoak dira eta konplexutasuna modu sinplean deskribatzen dute. Jose Manuel Lezetak Berrikuntzaren eta Teknologiaren Europako Institutuko zuzendari-ohiak bere tesia azaldu zuen atzo. Egitura fraktalen eta gizarte harremanen arteko paralelotasuna aurkeztu zuen. Por ejemplo, un helecho es un fractal. Sabéis que se ve la planta y parece una rama, pero ves la rama y parece una hoja. Bueno, pues esta regularidad es la que yo encuentro en estos tres niveles que os indico, los equipos, las organizaciones y las comunidades. Lezetak baieztatu zuen, berritzea jendearen alde apustu egitea dela. Gainera, adierazi zuen berrikuntzara eta ekintzailetzara garamatzaten aldaketa dinamikak ulertzen dituenak mundua pixka bat hobeto ulertuko duela. Bestalde, berrikuntzaren asteak urteroko euskara bildua topaketa hartu zuen. Euskal gizartearen eta euskararen arloan berritzeko helburua du ekimenak eta aurten aztergai izan da pandemia garaiak gure datuen pribatutasunean izan duen eragina. Atzoko jardunaldiak merkataritzako establezimenduei zuzendutako online mintegia ere hartu zuen. Topaketaren xedea egungo egoerari aurre egiteko gakoak ematea zen, digitalizazioan oinarrituz.